hirugarren, laugarren, bosgarren lerroak atentzioa eman zidan. Hau da, minutu gutxi barru biolatuko dute eta aztu egingo zaio. Belaz, hau zinean izan zitekeen oso interesgarria lantzeko, bukatu nuenean novela, eleberria, oso zaila iruditu zitzaidan narrazioa. Oso zaila, ze oso literarioa da, eta harremanetan jarri ginen egilearekin gidoia egiteko, ze argi zegoen etzela proiektu bat narrazioarekin joan zitekeena produktoran gana ikusi behartzen, zintzen egin beharreko planteamendua testuaren aurretik testuan abiatuta, eta horrela hasi zen prozesua, idazketa prozesua, eta gero berri idazketa prozesua, ekoizpena bilatzea, eta bar. Bigarren galdera, zergatik erabaki genuen? Aspaldi danik, Jordiketanik elkarrekin lan egin nahi genuen, baina pelikula bat batera egitea, zuzentzea, jadanik ibilbide bat dugunak, aurretik eta gure hizkera dugunak, bere zailtasunak zituen. Proiektu egokia aurkitu beharra genuen. Eleberria irakurtzean eta batez ere Jordik egin zuen egokitzapena, non iraganeko zatia zegoen, eta baita ere orainaldia oso desberdinuta daude, eta batak bestea laguntzeko eskatu egiten zuten, deiadarka bazirudien ere, bultzatzeko bakoitzak zuen indarra, bi hizkuntza guztiz desberdinekin. Orduan kontratu ginen, urrezko aukera zela elkarrekin lan egiteko. Ze elkarrekin egin genezaken filma bat, gustu oso antzekoa ditugu, erreferente oso antzekoa ditugu, eta horrela denak batera lan egin genezaken, filma osoa batera, baina errespetatuz lehenengo zatiak hizkera bat zuela eta bigarrenak beste bat. Eta hau etzen zerbait txarra izan behar filmarentzat, ez ere inpostatua, justifikatu gabea, baizik eta aitzitik zerbait eskaini behar zion filmari, lagundu behar zion narrazioa hobetzen. Eta horregatik daude bizati. Sí, hola, buenos días. Me gustaría hacer dos preguntas. Bi galdera ditut, lehenengoa, off ahotsa, batzuetan plantatu zenuten dena off egitea, eta bigarren partean, erasoaren, ematen diona, atake horretan dena improvisatu da zegoen, edo nola egin zen duten. Offari dagokionez, inoiz ez genuen planteatu, offeko ahotsa bakarrik egotea. Naiz eta esaldi oso zehatzak baldin baziran, adibidez pulsera tabar, etzegoen elkarrezketa bakarrian idatzita. Gidoian bakarrik zegoen idatzita offeko testua. Beraz, antzezleekin, offeko testutik abiatuta, modu improvisatuan lan egin genuen, errodaje bitartean, elkarrezketak, horiek dira bereiek esaten dituztenak. Beraz, dena dela egia da, improvisazioaren emaitza ikusita, eta antzezleen lan bikaina ikusita, offeko ahotsaren parte handi bat jadanik idatzita zegoena gidoian desagertu gintzen. Eta soilik improvisazioarekin gelditu da. Bigarren zatia dena pentsatuago zegoen, ez zegoen improvisaziorik, baina bai bazegoen oso lan intentsoa Ainaren aldetik, benetan eskarrak ze beretik asko utzi zuen horretan, eta ordula orden bat irauten du gogoratzea
eta berak duen brote psikotiko horrek ordu laurden bat irauten du. Eta lana oso ona izan zen, oso sakona bai gurekin, eta gero errodatzeko orduan, baina bagenekien zer bilatzen ari ginen benetan, eta zailena zen lortzea ze, jabetzen ginen eszena oso zaila zela, oso momentu komplikatua zela, eta horregatik erabaki genuen berak egitea, zendik jadanik 53 días de invierno berarekin lan eginda nintzen, eta banekien zenbat eman zezaken. Bueno, mila esker Juditen hitzak, bai, asko ensaiatu genuen, honetara iristeko, eta Elisaren estandarotzera iristeko. Eta gero nik ere, asko prestatu nuen nire pertsonaia jakiteko, une hau, terrore izu une hau gogoratzen duen emapatean, zekertu zizaion zuela 14 urte. Eta horri esker, izu horri zeharkatuta berpiztu egiten da, etzen improvisaziorik egon, baina bai aldez aurreko lan handia. Es que creo que antes me has preguntado Hans Richter. Uste dutan Hans Richter ez duzula, bai. Bai. Eske iruditu zeti ez duzula aurkeztu, bai. Aurrera. Atentzioa, ematen dit eta horregatik galdetzen dut ustezko bortxatze horren esplizitasunik, zergatik egiten dizute, suspensoa sortzeko, edo zergatik ez da esplizitua. Ez dakigu neska bortxatu duten, ukitu duten, zer egin duten. Bukaeran, ea bere asmatzea den, baina zorionak kolumpiaren simbolismoagatik. Eta gero amaieran esan nahi duzue, kontatu egin behar dela gertatu zaizuna terapia gisa aztu alizateko? Bueno, nik uste dut berdin diola ze gertatu zaion. Nik ez dut inondik inonare planteatzen neskaren asmakizun bat izan danik. Hor abusu bat egon da. Zein daen abusuaren maila? Horrek berdin dio. 10 urteko haur bat entzat, Elisarentzat, edo zein egoera edo indarkeria sexuala heldu baten aldetik indarkeria bat da hasi eta buka eta hitz egiten baldin baduzu olakorik gertu zaien pertsonekin, abusuak dituzten pertsonekin, izan dira mutur batetik bestera doazen kasuak aurrentzat, haurtzaroan seguru sentitu behar dute aurrak. Eta hori da Lolitaren esaldi bat. Eta Elisa bortxatu egin dute, indarkeria erabili dute berarekin. Bai, egia da, importantea da, ez kontatzea, baina bai Elisak behartzuela beraitarekin hitz egin, beraita antzegoen aurrean dena gertatu zenean, eta uste dut oso importantea dela beretzat goroitzapenaren prozesu osoa egitea eta arazoari aurre egitea. Eta uste dut arazoa konpontzeko bai aurrez aurre begiratu behar diegula eta ez oharkabean pasa. Eta zentzu honetan uste dut Elisak egiten duena hori da. Saiatzen da bere bizitza berriro egituratzen gogoeta egin ondoren, gogoratu ondoren. Ez dugu bortxatze bati buruzko filmo bat egin, baizik eta oroitzapenari buruz. Eta guk ez dugu, ez zitzaigun burutik ere pasatu morbositatean sakontzea. Beraz, ulertu beharra dago filma prisma honen mende, bestela beste filma bada. Kaixo, nik galdetu nahi dizuet nola egin duzuen hain gai delikatu hauen tratamendua berari buruz, horren ari gara hori buruz hitz egiten bera horrean, ume bada, azken batean, ni guraso naiz eta ez dakit pixkate kezka sortzen dit, beste galdera bat, katalanez rodatu duzue, pensatzen dut apustu bat egingo zenutela katalanez errodatuta gero merkaturatzeko, baina horrek mugatuako aldizuete zabalkundea maila internazionalean. Bueno, Claudiaren gurasoak hemendik daude, beraz,
bai, hor, atzo komentatu genuen eta okerrez banago, euki genuen lehen elkarrezketan gurasoekin, guk esan genien, hau, irakurri duzuek idoia, bai, zuek uste duzue, zuen alabak, bukatzen dugunan filma ikusi ezakela, eta beraiek baiet esan zuten. Eta hori da guk pentsatzen genuena. Oda, Klaudiak filma ikusi du inolako arazorik gabe, eta zuek ere badakizue, bueno, gogoratzen naiz, 13 urtetik gorako orentza jarri dutela, baina gainerako filma ikus dezake edozein pertsonak alde batera utziz, ulertu dezakezula gehiago edo gutxiago, baina ez dago ezer espliziturik ez ikusteko moduan. Hau da, ez zitzaigun burutik ere pasa film morboso bat egitea. Beste galderari dagokionez, nire kasuan, nire aurreko bi filmak gaztelaniaz egin dituen eta izugarrizko gogoan nuen katalanez egiteko. Nire ama hizkuntza da, nire bikotekit eta seme-alabekin hitz egiten dudan hizkuntza da, nire gurasoekin. Eta horregatik asko izugarrian nuen katalanez egiteko. Nik uste dut hizkuntzaren gaia artean zineman ez dukela garrantzirik izan behar. Hau da, filmak egon direzke katalanez, gaztelaniaz, txetxenoz, hemen garrantzitsuena da kontatzen duguna historia. Kasu honetan katalanez izan da, beste batzuetan gaztelaniaz izango da, beste batzuetan euskeraz. Eta film bakoitzak izan behar du dagokion hizkuntza. Eta gustatuko litzaidake horrek esan nahi jakinek izatea edo arazorik izatea banatzeko orduan. Gustatuko litzaidake benetan ala izatea, ze horrek esan nahiko luke aurrerantz goazela. Baina herri honetan mania dugu, bikoizketzeko mania dugu eta kosta egiten da aurrera egitea, baina eskerrak eman dizkiot banatzaileari, filma estrenatuko da datorren ostiralean jatorrezko bertsioan, azpitituluak gaztelaniaz egongo dira, baina bai, ondo egongo litzateke dena jatorrezko bertsioan ikustea azpidatziekin, ze horrela gure lana errespetatu egiten da eta antzezlena ere bai. Kaixo, barkatu, hemen hago. Galdetu nahi dizuet iraupenari buruz, lehen parteak ezagutzen ez dugun munde bat erakusten digu, isiltasunarena. Nola bizi duten aurrek kontakizun hori benetan sinestezina egin zai batzutan, impresionantea izan zait. Asko eman duzue, garrantzi handiagoa eman diozue, ahozkotasunari eta Klaudia eta bere bizitza jarraitzeari isiltasunetik esnatze horri, sendatzeari, zergatik. Ez, hori ere ez da horrela. Kontatzen balin baditugu zema minutu eskitzen zaio lehenengo zatiari, eta kontuz, lehenengo zatia ez da txuri beltzarena, txuri beltz osoarena, ze bigarren zatia hasten da ametsaren ondoren, non Elisaren pertsonaia nerabea da, helduagoa da, eta beraz filma 150 dago banatua. Ze gertatzen da? Elisaia nerabea danean, unibertsitatera joaten danean eta bar, orduan, oraindik ere txuri beltzean da. Baina uste dute zentzu honetan orekatua dagoela. Ez dagoela desfaserik lehen zatiaren eta bigarren zatiaren artean. Kontua da, bai, lehen ere hitz egin dugu, bi hizkuntza guztiz desberdinak dira. Buenos días. Unon. Zuzendariari zorionak, bi antzezleak, emakumezkoak antza handia dute eta oso sinesgarriak dira ikuslearentzat. Benetan kastina oso ona egin duzue. Nik galdera bat dut zuretzat eta beste bat txikiarentzat.
Elisa handiarentzat. Bueno, berdin zait, bietako bat, berdin zait. Txikiari, esango diogu. Ea konsulta asko egin duzuen psikologoekin egontzareten trauma hauei buruz hitz egiteko, bortxatze traumei buruz hitz egiteko. Kontua da, filmaren gidoia kontakizun batetik dator. Zeinean jadanik aldez aurreko dokumentazio bat zegoen Lidia Boschen aldetik, entrevistatu egintzen bere badago elkarte bat baino gehiago, eta filma egin aurretik ere artikulu pare bat irakurria genituen, hitz egiten zutenak, aipatzen zituztenak, elkarte batzuk, barkatu, eskezak zein. Gero neska, bai. Bueno, elkarte batzuk badaude bortxatuak izan diren pertsonak ahaztu egin dutenak bortxatzea. Ez abusuak sofritu dituzenak, baizik eta abusuak izan eta gero ahaztu egin zaienak eta gero gogoratu dutenak helduak direnean edo urteak pasa ondoren. Beraz, kasu hau guk uste baino gehiago gertatzen da. Eta, beraz, dokumentazio bat zegoen aldez aurretik eta ainak ere elkarte botako jendearekin hitz egin da zegoen, eta bai, dokumentazio bat egon zen, baina ez gure aldetik bakarrik, ze jadanik eleberrian bat zegoen. Eta Klaudiak? A ber, Klaudia. Hau egiteko asko kostatu baltzaizu konzentratzea, entzai asko egin dituzu? Ez? Nik egin nahi izan nuen gauza bakarra zen, zer egingo lukeen neska batek hori pasatzea, nola sentituko zen, eta ahaztuko balu, ze bizitzeko lukeen, ez nuen pentsatu nola erantzungo nuen nik, baizik eta nola erantzungo zuen benetan pasazitzen pertsona bati. Hau da, pentsatuz bere aitaren laguna dela, baina alare aita aurrean zuen. Orduan hori izan zen, saiatu nintzen pentsatzen nola erantzungo zuen. Hola, aquí. Hemen. Bi galdera. Lehenengoa, hemen. Lankideak esan duen, hau da nola dokumentatu zareten, psikologoek hitz egin duzuen, eta ainak ere esan du elkarrizketak egin zituela. Eta hitz egin zenuen guzti horretan, zer nahi zenuke erreskatatuk zure pertsonarentzat, zer hartu nahi zenuen zure pertsonarentzat eta zuzendariarentzat, eleberria hartu eta gidoia idazte horretan, hau ezin da galdu, hau egon beharko luke, zer zan galdu ezin zan hori. Eta azkenean, Elisak zer esan nahi digu azken begirada horrekin. Nik pertsonalki ezagutu dut, hortik pasatu den pertsona batzuk ezagutu ditut, abusu sexualak izan dituztenak txikitan, eta bai, banuen informazio pertsonala. Eta gero, Biki Bernade fundazioarekin hitz egin nuen, abusu sexuala ez arduratzen dena familia barruan, eta Biki asko lagundu nindun, ulertzen, batez ere isiltasuna. Nik uste dut horrek gehien harritzen gaituena dela. Nola gontzaitezke, isilik 14 urte, eta badago jendea inoiz komunikatzen ez duena, eta bapatean gogoratu egiten zara. Eta zergatik gogoratzen zara, nik uste dut Elisaka irekitak gelditzen dela, ze azkenean ez dakigu zergatik gogoratzen den. Bueno, kafe usaia, kafe hori da, eta Elisa prest dago gogoratzeko, behar bat txikitan ez zegoen prest gogoratzeko, eta erabakitzen du gogoratzea modu kontziente batean. Azken begira da, nolabait, bazegoen azken esaldia Lolitaren liburuan, eta denek gustatzen zitzaigun ze irakurri genuenean, antzezlek ere santzuten, hau esaldi honek hemen egon behar du, nik ez nuen nahi lehen zatiaren amaieran, bagenekin ez ginela ja
narratzailera itzuliko. Beraz, azken begirada hori horrek esaldia labur biltzen du, paragrafo hori honela esaten du. Lisak pentsatzen duena bere kontua da. Zuk pentsatzen duzuna irakurle edo ikusle zure kontua da. Hemen argi geltu bartzaigu haurtzaroan norbait denok seguru sentitu behar dugula. Eta begirada hori ikusleari zertarako daba implikatzeko ikuslea. Zuk pentsatzen duzuna zure kontua da. Bueno, lehen esan duguna, ez? Planteatu behar dugu aurrez aurre egin behar digula aurre arazoei. Nik jakin nahi nuke ea planteatzen duzuen zalantza, ze Elisakak aitari esaten diozuk bazenekin zerbait. Eta gero luzerkin aipatzen dute ausardia dela eta zalantza hori planteatzen zen duten aita metro batera egonda bortxatze horretan, jakin bazekiela eta isildu egiten zela torratik bere zirkulu gertuenean dagoelako. Nik uste dut Elisa zalantzan dagoela prozesu osoan. Gertatzen guztia botat ondoren, beldur izugarria dut gero zalantzak. Beraitak kontziente zen edo ez. Eta gero erabaki bat hartzen du. Eta uste dut hori irekita galitzen dela. Neri iruditzen zait, bezala berretxi, inoiz ez dut jansikin hitz egin pertsonari buruz, ea lo zegoen edo ez, edo zekien edo ez. Inoiz ez dugu hitz egin. Bazegoen zerbait, bani antzez begisa, pertsonaia honi buruz pentsatzen, uste dut aita dela gu guztiak ordezkatzen duena, ze bortxatzea eguneroko bizitzan ez da gertatzen da, ez da baten du ez dela eguneroko bizitzan gertatzen, beti kanpokoi gertatzen zaie egunkarietan, zure labaretzeo gertatzen, beraz buruan ditugu, baina denok dakigu oso gauza fuertea dela, baina aitarekin gertatzen dena da, erabaki bada noski, baina gauza hauek oso bizkor doaz subkontzientean. Konturatzen zea, baina esaten duzu ezin da izan. Beraz, gertatzen da gurasoekin, hor zalantza bat dago, hor idea bat, hau da, zerbait ez da bilondo, baina badago mekanismo bat esaten duena, zure laguna da. Hau ez da gertatu. Beraz, prozesu hau aitarena amaieran da, bere alabaren begirada bakar batekin, esaldi batekin, batean dena etortzen da bere kontzientera, esaten du, nekien, baina nuen jakin nahi. Eta niretzat hori da pixka bat, azken ikuspegiaren, nik uste dut denak duela, garrasiak entzuten dira ondoko pixuan, ez da zer gertatu. Nahiko orokorra besaten dudana, baina nik uste dut horrela funtzionatzen duela. Eta horregatik, Martin Luther Kingen erreferentzia oraindik ere gehiago presenteago zegoen. Irakasleak kontatzen dira hasieran, gaur ez dugu irakurriko, hitz egingo dizu ezin zen Martin Luther King hori gidoian zegoen. Baina Martin Luther Kingen referentzia da, Elisarentzat Martin Luther King beti izan da gizon ausartaren irudia, aurre egin zuen zerbait, aitak esaten zuen ez naiz gogoratzen. Alabak pentsa dezake baietz, baina argi dauka Elisak bere aita etzela ausarta izan. Etziola aurka egin pertsonari ikusita isilik etzuela bitxiena sartu nahi, etzion aurre egin arazoari, isilka pasazenaren gainetik. Beraz, berak Martin Luther King aipatzen du, bera delako pertsona ausarta baten erreferentea, baina zuk hori etzen nuen egin. Baina ez du ere errua egozten, baina esan egiten dio nola ikusten duen. Elisak behar duen terapia bada. Ez du teleberri irakurri. Izen propioen ausentzia ere hor dago, ze filman dagoen izen bakarra Elisaka da.
abizena 2 aldiz bakarrik ateratzen da. Eta irakaslea da jaun hori, gero aita, ama, Elisa Kiseljak du izena. Eta filman gogoratuko zeranez, zatenez hainbat aldiz aipatzen da. Ez dago izenik eleberrian, bai hori horrela da. Eta niri hori asko gustatzen zaiz, beti pentsatu izan dut izenak pelikuletan absurduak direla. Ez dutela zentzurik. Bueno, hori depende ez. Berdin ulertzen da filma izenik gabe. Eta ateratzen zeanean filmetik gehienetan etzera gogoratzen dula izena zuten pertsonaiek. Kaixo, besterik galdera, lehenengoa irakaslearen profesorea aita gisa egiten duena, gero bera handia denean gertatzen da ze lagundu dion guraso irakasleak barkatu. Bigarrenean, zuen erreferentzia zinematografikoak filma egiteko pixka bat gogorak hartzen dit Hanekeren filmagintza. Haneke interesatzen zaizue edo ez? Izugarri usatzen zaigu Haneke. Baina, bueno, niri Haneke asko gustatzen zait, baina filma egiten ari ginenean, zinta zuria estrenatu zen, baina jende etzan jun. Jende guztiak esaten du, oso, izugarrizko antza du, pero lehenengo zatia, baina bigarrena, bai. TV3eko batek esan zigun, ematen du, zinta txuria, zinta blanka hori antikristo bihurtu dela. Asko gustatzen zaigu, baina referentziak beti beste alde batzotatik ateratzen dira. Beti dago referentzia zinematografiko bat, presente ikutzen dutuzuna, baina areago jungintezke, eta Dreyer, Bresson, Berman epatu genitzake, izugarri gustatzen zaizkigunak, baina gure kasuan, hemen margolaritzak izan zuen referentzia gehiago. Lehen partean, asko inspiratu gintuen Hammershoyen pinturak, eta bigarren partean asko lan egin genuen Lucian Freuden eta Gonxilen margolanekin deskomposizioa adierazten baitute, gizakiaren deskomposizioa bigarren parterako oso interesgarria guretzat. Eta gero Lucian Freud eta kolorea, tonua, bai, eta lehenengo partean uste dut Hammershoy lehioen bitartez erreferente oso argia dela. Hau da, beti dago lehen termino bat ikusten ez duzuna lehen planon eta bigarrena ez duzu ezertxore entzuten, ba, orduan, kristalak beti tartean daudenak, ba, bueno, lan hori atera zen pinturatik eta ez referente zinematografikoetatik. Haneken asko gustatzen zaigu. Ez la zinta blanka bereziki. Irakasleak badaki zer gertatu zaion? Irakasleak badaki zerbait larrian gertatu zaiola. Baina intuitu egiten du amak ere bai. Hori da, nik uste dut guk hori oso irekita utzi dugula, ikusleak asko inplikatu behar du, eta ni ikusle gisa horrelako joko bat proposatzen didatenean film batean, eta erabaki batzuk hartu behar baina ditut pertsonaiak jakiteko zer egiten duten, nik hori asko eskertzen dut. Beraz, uste dut ondo dagoela irekita ustea bakoitzak bere modura ikus dezala. Kaixo, hemen. Lidiari galdetu nahi diot amaren pertsonaia. Ze aita ez bezala, aitak ez du aurre egiten arazoari, ama bai, saiatzen da implikatzen, baina utxune bat aurkitzen du arabaren aldetik. Nola eraikitzen duzu pertsonaia hori jakiteko ulertu nahi duna ze gertatu den. Bueno, Hansek esan duena, gurasoak, familia, gizarteak erazken batean, ez gauza asko gertatzen ari dira, pixka bat oharkabean pasatzen ditugunak gainetik eta gogorra da sumitza gertatzen ari dela. Erosoagoa da esatea, bueno, behar bada ez da horren besterako. Nik uste dut amaren pertsonaia amak gera hor gaudenak egunetik egunera
eta gosaria, afaria, etxeko lantan, eta errutinak asko menderatzen gaitu. Amaren papera horrela erakusten da. Neskak ezin du isiltasun hautsi, naiz eta saiatu, eta amak hor badago dinamikan zerbait, amaieran onartu egiten duzu zerbait gertatu dela, eta pentsatzen duzu gauzak bere tokian jarriko dituela. Horregatik ondo dago denbora lapsoa. Ez ditulako gauzak bere tokian jartzen, baina une bat irutsi behar du gauzak bere tokian jartzeko. Más preguntas, por favor. Dera gehiago? De hecho, hay una frase. Izan ere badago esaldi bat Chris Markerrena, eta zer ikusia du zauriekin eta denborakin. Esaten du, denok pentsatzen dugu zauriak denborak senatzen dituela, eta denborak dena senatzen du zauriak izan ezik. Bai, hor aurrean. Horrelako kontakizunetan, hain basatiak, hain gogorrak, zinemaren aldetik zaila da biktimismoan ez erortzea, pertsonaiaren biktimismoan ez erortzea, batez ere emakumea den kasuan. Nola egintzen duten aurre honi, hau da, nola pentsatu zenuen pertsonaia ez bai da biktimismotik tratatzen ikusten da bildorra duela, traumatizatua dagoela, baina nola landu zen duten hori. Bueno, es que yo creo que Lisa precisamente lo que hace es un acto de... Nik uste dut Lidiak ausardia erakusten duela, eta bildurra aurrez aurre jarri eta ausardia bihurtzen du, bizitzen jarraitzeko. Hasieran pasatzen zaiona da, terrore ikaragarria duela, konturatzen da pertsona bat dela, eta bizitza nolabait izorratu egin diotela. Eta hori atera behar du, haurtzaroak bere tokia berreskura dezan ze, segurenez Lisa zoriontsu izan zen beste momentu batzuetan, naiz eta hori izan. Ez dakit, asko hitz egin genuen pertsonaiaz, pixka bat orfebre baten, artisau baten lan egin genuen, non Lisak brotesi gotikoa duen, ulertzea, zergatik bikoizten den Lisa, eta txikitan zergatik egiten dion kalte bere buruari, nik horrela ikusten nuen behintzat. Min fisiko bat sentitzen du. Beraz, intelektualizatu egin genuen asko, gero aztu eta gure egiteko, baina oso zaila da lan emozionala azaltzea, oso zaila da azaltzen modu emozional eta intuitu baten egin duzun zerbait. Nik Juditekin lan egin du, Lloret ere ezagutzen nun, konfiantza osoa nuen beraien gan, eta nik zanu, bueno, ni banoa, eta zuek gelditu. Hala izan zen. Lan oso librea izan zen. Galdera gehiago? Ba, ala espada, eskerrik asko denoi.